Gerra kazetari baten aita zara. Gaur ere albistegian ikusi duzu hango berri ematen. Barruan ez dut indarrik, oiu egiteko garrik. Badet bulla ta marmarrik, nago nekatu xamarrik. Semeak lana hautatu zuen, horrek ez du ezer txarrik, naiz aldatzeko esaten nion, lau aldiz baino alperrik, telebistaren aurrean nago, ta ez dut ikusi beharrik, bomba artean ari daizketan, peto batekin bakarrik, peto batekin bakarrik. Horko irila Alepo, lau etxe zutik kaleko, hildakuak ere lepo, edo zein berri baleko. Egunero da nahi gaberen bat, munduari esateko, semea dago egoskorkeian, nere antzeko da tarteko, hori zergatik egin behar du, bizitzeko ta jateko, gogoa dauka ta bihoi hartu, ta bere bila joateko, ta bere bila joateko. Bera beltztani zurbila, mundua da borobila, arren lasaitu nadila, oraindik ez dago illa. Baina atxea naiz, ta ez naiz jarriko, mutua edo isila, noiz peinkartzera ausartzen data, hartu behar det mobila, esango diot adizak aitor, ni ez niak ire bila. Baina txak gaizki jarri aurretik, etxera etorri dadila, etxera etorri dadila.